Ya un Andreok, eh, Arracha León, Disuela Gustioy, ascuna Centro Arén y Cenean, Benetán Millaesquer, Beste Beñere, Auditorio, Goraño, leporaño, Bete Dzuen, Gustioy, Gaurko salas aldiak, Benetán Merecidua ezpaita Espaita Edos, polouster bilbora Bilbora No voy a extenderme mucho en la presentación del autor que nos ha reunido en este auditorio de ascuna Centro A porque... Salta a la vista que es de sobra conocido y que además seguramente habréis leído buena parte de su obra. Guri, es que que mate a tokaten zai gu auditoria que bastida areto aere, yendes bete a dago el acoeta eta El kari que taunez que stream dugun edo internet se maten dugun susene ematen maten dugun servituak i a un día un día sortu duela munduko aimbat lekutan. <coughs> Muchos y muchas de vosotros, de vosotras sois además eh, viejos conocidos, grandes amigos del Festival Internacional de las Letras, que se suele celebrar habitualmente durante el mes eh, de abril, generalmente en primavera, y que de forma excepcional ha querido extender una de sus conversaciones más esperadas, eso sí, al verano, al mes de septiembre. La conversación con Paul Oster. El formato de conversación también va a ser eh, más o menos igual: un eh, diálogo entre la persona entrevistada y el entrevistador, en este caso Pablo Guimón, de cerca de una hora, una hora y media. Cuando finalice, solemos celebrar la hora de lector en el exterior de este auditorio, bajando las escaleras frente a la sala de exposiciones. En esta hora de lector, eh, el autor se suele acercar a sus lectores y además suele firmar ejemplares de sus libros. Os pediríamos, por favor, que guardaseis las entradas que habéis utilizado. Para acceder a este auditorio, porque el interés es enorme para estar en esta hora de lector. Por tanto, eh, esta entrada os dará, os, dará, os dará prioridad para poder acceder a la hora de lector. Y como es habitual, para que sea mucho más ameno, Ascuna Centro a ofrecer. Ascuna Centro San Bezala. Pola Usterrek bere azken lana aurkezten digu lau irubi bat eta azkuna zentrotik eskerrak seiz barral argitaletzeari. Pablo Gimonekin eh, kazetariarekin izango duen elkarrizketa, erabat ingelesez izango da naiz eta Pablok eh, galderak gaztelera egingo dizkion. I was saying in Euskera that the conversation will be held completely in English so that eh, Azkuna Centroa provide Itsurpena egongo da beraz espuntza da desberdinetara elkerrezketak gazteleraz ingelesez egongo da interpretazioa behar izan eskeron mesedez erabili entzungailuak Patuaren almena aztertzen da liburu honetan eta bere obra hogeita hizkuntzetara itzulia izan da, Medici Frantziako arte letren ezaria, edo printze, Asturiasko printze ezaria jaso du. Pablo, gemonekin hitz du godu, kazetari bilgotarra, elpaizeko kazetaria amagozturte dara matzalarik egunkari honetan, korresponsalia resuma batuan, naiz eta seguru nagoen baita ere estatu batuetako egungo egoera aztertuko duten. Luzatu gabe txalo handi handi batekin hartzea gustatuko litzaidake. Let's, let's please welcome txalo handi horrekin Mr. Paul Oster.

Esan behar dut horre bat dela gaur Bilbon egot, edukitzea Paul Auster. Idazle Amerikar bat, nik uste baitut, markatu duela belaunaldi, irakurle belaunaldi oso bat Europan. Aukera izango dugu gauza askori buruz hitz egiteko gaur gauean eta horietako garrantzitsuena izango da. Biz, pertsona beraren bizitza berzio desberdinak. Bueno, Paul Auster, eh, seguruenik bere obra nagusienaren aurrean dago. Ez bakarrik tamaina gatik, eh, ba, bere izaera gatik ere. Lau, irubi bat, eh, alako mikrosmo, bat da, da Paul Austerren Bertan daude jasota bere gai guztiak, obsesioak, fetitxe guztiak... E, Tengabeko erreferentziak daude bere obrari, bere bizitzaren e, oroimenak daude, eta paradosikoki gainera novela honetan hausdura bat dago bere estiloarekin, baita e, egin duen gaiarekin ere. Lau irubi bat, hartzi Fergusonen izen e, historia da, hobeto esan hartxe Fergusonen lau historia paralelo lau pertsona kode genetiko berdina daukatenak baina bizitzako zirkunstantzia desberdinen gatik zirkunstantzien gatik edo kasualitatearen gatik lau bizitza desberdin bilakatu dira Idu, iruditzen bazaizu bueno, ongi etorri eta pozik ekaude edukitzea gatik Eta uzten baldi dazu, galdetu kaldetu nahi dizut zure bizitzako ze gauzek baldintzatu duten zure karrera. Lehenengoan zuk sortzi urte zenituen, ume bazinen, papatean aurkitu zinen partidu batean, beisbol partidu batean, mailizekin, eta zure lotza gainditu eta autografo bat eskatu zenion, zer gertatu zen? Izar bat zen belaunaldi hartan kua, dudarik gabe. Eta, bueno, urbildu nintzen, gualdi meizen gana partidu baten ondoren, eta esan meiz jauna. Orduan, ugeta laurt, e, eta esan nion, zeinatuko didazu autografo bat mesedez, bai, noski mutiko, badauka zuarkatz bat? Orain ondo entzuten didazue, oso ondo. Ne. Bueno, nik orain asko entzuten dut neure burua. Eta bai, noski mutiko, badaukazu arkaz bat, eta nik ez neukan arkatzik, ez nik, ez nire aitak, ez nire amak inorketzaukan arkatzik, ez boligraforik, bat sentitzen dut ez daukat arkatzik, eta arkatzik gabezak autograforik eta bueno, ba, oso dezepzionatua sentitu nintzen. Eta geroztik, beti eramaten dut arkaz bat edo boligrafo bat nire zakelan ez nukelako nahi berriz inorke goera horretan aurke harrapatzea. Eta nire zeme alabei esaten, entidan bezala bueno, horregatik bilakatu nintzen idazele. Bueno, ordena kronologikoan burrenko gertakizuna askoz tragikoagoa da. Amala urte, Udaka kanpa, kanparleku batean zeunden, ekaitz izugarri bat eta txemista batek mutiko bat arrapatu zuen zure ondoan zegoena. Momento hartan zure eriotza oso gertu egon zen. Gertakizun hori gainera eleberrian nolabaita zaltzen da. Nola bat lintzatu du zure, zure karrera, zure bizitza gertakizun horrek? ba, seguruenik, nik eduki dudan esperientziarik garrantzitsuena izan da, haurtzaroko gertakizunik garrantzitsuena ordura arte, pentsatzen nuenik lur zendo gainetik nindo alabizitzan. Baina nire adineko norbait, hainen gazteak, ikustea, hain mutiko zo gazte bat, baina zerutik zetorren indar batek suntzituta erortzean nire bizitza aldatu zuen ulertu nuen orduan edo zein gauza gertaleki gukela edo zeini edo zein momentutan eta uste duten tenire lanean e, eragin izugarri edoki duela mundua ikusteko moduan eragin du nire idazteko moduan eragin du eta bizitza osoan lagundu nau sorginduan nauka behin eta berriz etortzen zaite burura eta liburu honen e, funtze autobiografikoaren parte da ez dut kontatzen gertatzen gertatu zen bezala. Baina gertakizun horren bi bertzio dauden eleberrian izlatzen direnak. Bai izelatu nuen modu oso objetibuan gertakizun hartaz, orain urte batzuk, wall right izeneko kontakizun batean, ezakit gaztelerara itzuli den, el cuaderno rojo edo el cuaderno gorria ezaki gaztelerara itzuleta dagoen eta hor kontatzen dut ze gertatu zen modu objektiboagoan eta edo zen kasutan gertakizun hori lau irubi baten funtzean dago. Gainerantzekoa, antzekoa, eleberria hau ez da autobiografikoa, ikusten ditugun hartxeak ez dira ni, baina nire jaiotza data berdinekoak. Dira partekatzen dituzte bizi izan ditudan iriak, bizin izan ezen iriak, el, nere eldutasoneko guzen bai gertak Eta eleberriko fergusonak nere antzekoak dira, baina novelan kontatzen ditudan historiak ez dira nire esperientzietan oinarritzen. Bizitza tokia, Parisko teiatupea, frantziako poesia frantzesaren itzulpena, zein da bere izten zaituzten gertakizunik garrantzitsuena. Ia, orain? Ia, Ez dakit, eh, bai, hau zer jauna galdetzen duze gertatu den. Bai, eh, bueno, seguruenik arazo teknikoa konpondu dute. <totipatik> Fergus honen handik, zu bere izten zaituzten alderdiri nagusinak zeintzuk dira. Bueno, bi dira. Lehenik beraien esperientziak, tanireak desberdinak dira. Mailarik oinarri koagoan, ferguson targustiak oso goiztiarrak dira gauzak oso au, gazte egiten azten dira, ni neu ez nintzen gauzak, gauzak hain un gaztetan egiteko. Lau Fergusonak interesaturik daude idazketan, modu desberdinetan. Kazetaritza, poesia, itzulpena, afizioa, eta neri interesatu zeizkit gauza hori guztiak ez kazetaritza, baina bai idazketa modu desberdinak irezta interesatu zeizkit umetatik, baina ni ez nintzen gauza kalitatezko lanak ekoizteko, eta hori bai lortzen du Fergusonek oso goi, zamala urtekin, emezortzi urtekin. Eta nori da funtzean ezberdintasun ez handia. Ni raizan, visitazo, ez nahi zain goiztiarra izan, gainera bizitza oso ezberdin edoke eduki dugu lau irubi batean, bat irudi ikertzen dituzula beste bizitza horiek, gure bizitza errealaren parean hain dihoaztenean. Alegia, ja, zer gertatuko zen, zer izango zen nire bizitzan, e, egazkin hori hartu izan ez banu, pertsona horrekin topatu izan ez banitz, erabaki hartu hori izan ez banu, Gizaki guztiak e, fikzio sortzaile bihurtzen gaituen ariketa bat eta hori Bai, guzti izadu zuenako, uste dut, guztiok ok egiten ditugula galdera hauek, eta baldin eta baldin eta baldin eta eta bi baldin eta planteatzen ditut nikor. Alde batetik inguruko zirkunstantziak aztertzen dituena. Eta horien gainean guk ez daukagu kontrol, ikadibidez gure gura soak zeintzuk dira. Jaiogaren herrialdean, jaiogaren herrialdea historiako gunea non sortu garen. Ume bat, naiz hiri batean, okupatu atzerriko armada batek. Ume bat, naiz, gerran dagoen toki batean, edo pake giro batean. Txiroa naiz, aberatza naiz, zirkunstantzia horiek guztiak eh, inposatuak datozkigu eta umeek onartu egin behar dituzte alde batetik eh, aldagai horiek dauzkagu eta bestetik hartzen ditugun erabakiak gure bizitzan egiten ditugun gauzak daude batzuetan erabaki konsienteak dira adibidez Zergatik joan nintzen, jai horretara gau horretan, Ta, zergatik ez nuen ezagutu edo ezagutu nuen emakume hori maitemindu nintzen, maitemindu mindu ezkondu eta urte batzuetara banatu nintzen, eta festa horretara joan izan ez ban nintzen gertatuko zen, ez nintzen ezkunduko, ez nintzen e, edo kontrakoa, ez festa horretara joan ez nire amaitzetako emakume ezagutu nuen, eta zori bezkonduta bizi naiz geroztik. Ez dakigu gure erabakien ondorioa zeintzuk izango diren. Eta hartzen dugun erabaki garrantzitsu bat, bat ebide ze aukeratzen dugun, edo ze unibertsitatetara joan nahi dugun, zer ikasi nahi dugun, ba, pentsatu behar dugu, bueno, em, ba, alako, alako edo alako unibertsitatetara joan nahi teke, eta badirudi erabaki guztiak antzekoak direla, baina hiru patu desberdinen ate joka egon zaitezke hiru narratiba desberdin desplegatuko dira, ez dituzu ezagutzen ba, lagun ba, talde bat irakasle oso desberdinak edukiko dituzu beste erabaki bat hartu izan bazenu. Hori gauz hori deno planteatzen ditugu eta nik pertsonalki beti inspiratu naiz gauza hauetan orain lau urte, 2008an gogoratzen naiz inspirazio handi bat sentitu nuela, gozaltzen ari nintzen, tek ikara bat hartzen ari nintzen, egukaria irakurtzen, eta bat batean pentsatu nuen. Zergatik ez idatzi eleberri bat, pertsona bat burduzkoa baina bizitza paralelo anitzekin, bai ikusteko nola garatzen diren, e, gustatu zitzaidan ideia eta bat batean e, buruan ideiak sortzen ari hasi zitzaizkidan eta egun batzuk igarota ja idazten jarria nintzen eleberri honetako pasarte batzuk eta izan berdu ta aventura bat izan dela. Eleberriko pasarterik epesimistena da, bizitza idazlea bezala, sentitzen dut, e, bueno, entzun gailua galdu dut, no, hau tze daukazu benetan agian hori da. Bueno, eleberriaren irakurke eta pesimista bat izango litzateke bizitza idazlea bezala ez dela pertsona sortzaile bat, baiz izuntzitzaile bat izan gaitezken izaki guztiak zuntzitzen ditu, eta bat bakarrik indultatzen du. batera, bizitza bat besterik ez dugu bizitzen, hori da errealitatea. Eta fascinagarria da espekulatzea bizitza alternatiboetan, bizi alko genituen bizitzetan, baina azken batean bide bakar bat, bilbide bakar bat persigitzen dugu eta batzutan bidea oso biurria da. Ez dakit nobelari buruzko gauza gehiagia esan, ez interesgarria den azaltzean nobelan gertatzen den, baina atozenago zuk esaten duzunarekin. Baina, bueno, gehiago kontatzen badut, igual alperri galtzen dut eleberria, izilduko naiz beraz. Bueno, pola usterren aurrean gaude, eh? eta pentsatzen badu norbaitek eleberria destripatzen ari garela, ez da dilak kezkatu, zeren, bueno, badago aldaketa bat horri batzuetan den hankaz jartzen duena. Bueno, pola usterrengan, beti gaude, lurralde ezagun eta aldi berean ez ezagunean, eta hori arratzaileak berak jartzen du, liburuaren pasarte bat irakurriko dut, Ferguson, en asmo literario, a es Tan detenidamente como el más entregado realista y, sin embargo, a crear una forma de ver la realidad a través de un prisma diferente, ligeramente deformante. ¿Cómo, cómo se consigue? No Ba, ez daki, eta baten atorren pentsamentu horrekin. Pentsamentu hori fergun da. Alegia, bera, amazortzi urteko gazte baten da. Ideia, hori pentsamentu hori bururatzen zaionean. Eta nik uste du badagoela, egia bat, baiestapen horretan, deskribapen baten da, jakiteko nire nola horbiltzen aizean irakurketara. Baina... Fergunson Lauren historiak, fikzioak idaztenen dituenak, idaztenen dituen kontakizunak teko, oso desberdinak dira nik idazten dituanekin alderatuta. Fergunson horiek ni bezala, pola uzer bezala ikusteko tentazioa, edo hartzi Ferguson bezala ikusteko tentazioa, bueno, oso indartsua da, baina utzi azpimarratzen gauza bat, fikzioa zari gara, azamak baten da, konstrukzio bat da, Ferguson, idazelea, ez da ni nintzen bezalako idazelea eta naizen bezalako idazelea. Eta badirodin ere oroimena hobetzen ari dela referentzia literarioz bete-betea dago, e, eh, azpi modukoak dira, eta azkenean badago Borgesi omenaldi bat, eh, Nueva Yorkeko trilogian ere, eta beste bere obra batzuetan ere, aipatzen du, eta eh, bi bide, bide hartzen dituzen lorategiko bidearen abezala da. Zene hurritan, eragin dizu Borgesek liburu honetan edo zure karreran orokorrean eta beste ze autorek uste duzu izan direla erabaki horrak zure lanetan. Borges irakurri nuenean bere lanak leluratu ninduen, orduan emeretzi bat urte izango nituen, okerrez banago. Eta liluratu ninduen, eta izugarri gustatzen zaitu e, orain ere. Uste du mirezgarria delea, dela bere obran, nik asko mirezten dut. Baina ez dakiten nola eragiten didan, edo nola eragin duen nire obran. Agian eraman hau pentsatzera, eh, izan behar dela. Alegia, bi, irudimenari utzi behar zaio. Alegia, askatasuna eman irudimenari. Eta Borges gauza izan da bere pentsamentu eh, jarraitzeko. Nik idatzi dudana eta Borgesak idatzi zuena desberdina da. Berak ez zituen eleberri luzeak idatzi sekula, beti gauza laborragoak idatzi zituen eta Borgesen gan den agian, da niri asko interesatu zaizkidan gauzak, e, alegia tirabira hori bizitza fizikoarena e, gorputz baten barruan bizitzea borges bere buruaren barruan bizi da gehiago gorputzaren barruan baino eta ni eleberri idazlea naiz ez naiz kontakizunen laburren idazlea ez da filosofo bat ere eta nik borges askotan filosofo bezala ikusten dut eta beste idazlea asko bueno ba Ere fikzioan adibidez, eta ez dut poezia ipatukoari beste ere emu bat, eta uste dut fikzioko idazleak gehien eragin autenak eta oraindik dikustatzen zaizkidanak izango lirateke, beste idazle bat, Gaztelerazkoa, Cervantes, Cervantesen kixotea, emezortzia meretzi urtekin irakorri nuen eta, bueno, bitan hau txen duen, izugarri eraginen duen, eleberri guztia biltzen dituen eleberria da, obra, finziozko obra erraldoi hori, biltzen dituen afikzioa idazteko modu desberdinako so graziosoa da gainera e, arriduras beteta gauz arri arriz beteta da gunkitzen zaitu Cervantesek eleberri hoi idaz ide erakutsi dugu, bueno, maizu handi bat izan da e, eta hankaz goratu ninduen lehenengo eleberria eta hori aipatzen dut eleberrian eta hori krimena eta gaz kastigua zigorra izan zen nik e kontakizunak eta poemak oso gaztetatik idatzi ditut, baina tosto ieski irakurri nuenean harrapatua sentitu nintzen. Eta orduan esan nuen, hau provokatu baldin badezake eleberri batek, eragin hau eduki baldin badezake hori ekin dutenik, eleberriak idatzi. Ez egezerro, beagorik bururatzen buruan, eleberriak idaztea bezala batze jo, e, Tolstoy, bezalako idazleak e, eragina handia izan duten ira gogol, ogei garren mendeko kontakizun laburretako idazlea genio bat eta baita ere, beste idazle estatu batu batzuk, Tom Rom, adibidez, asko idatzi duena, eta ipatzen duten e, novelan, Arturro aipatzen duten nere nobelan, jazun baita ere fikzioko idazle bat da asko eragiten di gero idazle frantsesak daude eta garren mendean esango nuke niretzat idazleri garrantzitsuenak izan direla lehenengo James Joyce eragina undia eduki duenan ere pentsamoldean eta idazketa planteatzeko nire moduan, idazle bezala lortu dezakegunean, eta baita kafka ere seguruenik, hori mendeko nire idazleri guztokoena, beti txultzen ez bere gana, eta beket, beket izan da, indar oso garrantzitsu baten niretzat, batez ere hogeik oh, urteetan. Eta garai batean beket e, kosta egiten zitzaidan, eta ordan pentsatu nuen fikzioaren e, baina gaindie zeina zela. Nola bai zama bat izan zen niretzat, baina zama izatea aparte inspirazio iturri bat, azkenean e, gainditu noen, eta aztu noen beket, bestera pentsatu nuelako ez gauza izango idazeko. Beketek puntu hil batera zera matza. Eta ikasi nuen denborarekin lezioa aipatzen ditut liburuak nire liburuen barruan, eta baita ere zine obrak, arte obrak, musika piezak, eleberria gauza horietaz beteak daude, eta beti harritzen enaute oso deigarri egiten zait, nola eleberri ge, idazle gehienek, beraien idazten dutenean, erdaktatzen dutenean, ez dira zinera joaten, ni berriz izugarria beraztenen nao ute gauza horiek uste dut, novela batean, denak egon behar duela presente, dena dela interesgarria, dena egon behar duela novela batean, eta zieratik eduki ditu pertsonaiak, liburuak idazten ditu, irakurtzen dituztenak, eta hori ikusten dugu baitere eleberri honetan. Lau Fergunsonen Gaztaroan, bai, e, liburuak daude zinea kirola, baita ere zure pasio batzena, gaztaroan baita sexuarena ere. Bai, lau, lehenengo lauak behintza partekatzen dituzu ezaki bosgarrena ingoiztiarra izan zen edo partekatzen duen, baina zure historiaren izela dira baita ere. Bai, ez bakarri Fergusonetan, ni, bai zi eta mundu osoak gazte gehienek, nire adineko gazte gehienek, nak interesaturik zeuden gaztean nintzenean, ba, kirola interesatzen zitzaigun, baina askotan, ba, kirola ez dihoakizu ondo, eta zaila da, kirola ondo ez joakizunean, Baina nik uste dut e, gazte gehien interesatzen zaiela kirola eta kirol desbernia praktikatzen ditugu. eta ian hori etzaion interesatzen seksua. Nik uste dut e, ez litzatekela mundua existituko ez bagion de seksuan interesatuak egongo bai egongo litzateke mundu bat, baina ez, ez litzateke gizakirik egongo bizitzen. Pasio partekatuak dira Ferguson guztiak, baita ere oso sensibleak dira musikarekiko. Oso era sakonean erantzuten dute musikaren aurrean baita nik ere reakzionatzen dute musikarekin. Baina uste dut ez nagoela bakarren, nork ez du reakzionatzen musikarekin. Nor ez da unkitua sentitzen musikarekin, nork ez du uste musikaren partea denik musika zuk irurogeita zei urtekin egiten diozu, liburu gobidazteari, zure aitak zeukan adina, ba, kolpean hiltzenean e, zure aita hiltzen adinaren hori gainditzeak esan duzu eragin egin zizula, eriotzean, e, bapateko eriotzean pentsara zizizula eta pentsatzeko modua aldatu zizula. Bueno, etzuen nire pentsatzeko modua aldatu baina nik e, nola bait pentsatzen nuen eh, alako oial ikus ezin bat pasatzen ari nintzela bezala Bueno, ba, nire aita hiltzen adina gainditzeak beti eragin handia izan du nire gaan eta irurogeita zei urte biz, ur, bete nituen urte horretan, gehiago pentsatu nuen eriotzan egia da, eta orduan pentsat, eta pentsatu nuen bagian azkarritziko zei momentua, nire eta oso osasuntzua zen, etzuen edaten, etzuen erretzen, osasun honekoa zen, oso indartsua zen, eta bihotzekoak zion kolpean, kolpean hiltzen eta urte horretan bai, gogo eta egin nuen eriotzaz, eta urte horretan hasi nintzen, eleberria hau idazten, eta pentsatzen nuen, behin eta berriz, bizitzen jarraitu beharra neukala, e, bukatzeko, dena guzti horren baitan zegoen, hori pentsatzen nuen, eta ziren pentsatu nuen, bueno, baden bat, beharko dut, bosi bat urte beharko ditut, eleberri hau idazteko, Ben, ze ritmokin liburuak sortzen ditudan kontuan izan da, baina iragarritako denbora baino gehiago, denbora gehiago eraman dit, ia bikoiztu egin da, erraztu egin dit, bizitza baita ere, bidaiatzeari utzi nion, literaturrek italdietara joateari utzi nion, ez nuen elkarrezketarik eskaini, nire maztea eta ni lanbide berekoa gara, bere ere idazlea da, ni bezala, Eta denbora honetan, bai, berak, bai, nik asko idatzi dugu ez gari irten ez da ian lagunak ikustera, ere, idazten baino ez gara aritu. Eta azkenean, iru urtez aritu nintzen, idazten, gero zeila ditatu nuen, zuzenketak egin dituen, eta prozesu guztiak iru urte eraman dit. Oso azkarra izan da prozesua eta ez dute beste ezer egin idatzi idatzi eta idatzi besterik ez eta bueno pentsatu nuen hori zela egin behar nuena eta posten naiz egin izanaz eta posten naiz bidean hil il, il zinagate, ek, patetiko izango baitzen bidean hil izana zure konpromiso politiko ezaguna da Kolumbiako gazte ikaslean matxena da eta zer hitz egin duzu. Zu bezalako bate nola bizi du zure ideia eta bilbidearekin gaurko egoera zure herrialdearen egungo eta munduaren egoera nola bizi duzu? Beti interesatu zait politika eta beti nahi izan dut idazle izan. Eta nik lehenago bannekien ezagutzen nuen konflikto hau. Poeta, novela gile, aktivista nintzen eta erabaki bat hartua nuen, agian oker hartua. Idazketa zela ordea garrantzitsuena naiz eta uste politiko oso sendo batzuk eduki. Orain zarragoa naizelarik eta gaua honelako gozak egiten ditu, eta dibidez zurekin hitz egitea. Ta batu eta Europan ezatu batuetan ez bezala, jendeari interesatu egiten zaio idazleok liburuetatik garatago esan dezakeguna. Eta beraz, azken boladan, aukera eduki dut nik pentsatzenen dudana entzunarazteko. Elkarrezketak egin ditut, adibidez, telebiztan, erresuma batuan, estatu batuetako presidentetarako hauteskunde aurretik eta ondoren, eta niretzat posa handia izan da, atera alizatea jende aurrean sentitzen nuen iraganean, e, bueno, idatzen nituen zenbait gauza, benetan sinisten nuen gauza buruz idazteko. Baina hori etzen, oitura baten niregan oso egoera salbuespenekoetan egiten nuen. Adibidez, ba, o, bat eduki nuen publiko, ki, ba, turkiako buruzagiarekin, bueno, esan nuen, uko egingo nuen niola, turkiarako edozen gombitari, herri horretan, kazetariak idazeleak kartzelan sartzen dituztelako, eta publiko, ki, estilo ondilla eduki genuen beraketanik, baina horren neri indarra ondia eman zidan, gustatzen zaite tiranoen kontra burruka egitea. Orain, estatu batuetan, egin dugu gauza oso arraro bat, ero bat aukeratu dugu presidentetarako. Eta ez naiz bakarra hori pentsatzen duen milioika eta milioika pertsonen iritzia da. Baina ni publikoki adierazi dezaket pentsatzen dudana eta adierazi dut. Ez dakiten oragoa zan, ez dakit zegertatzen ari garen. Ez zindut aurre ikuspenik egin. Trumpen bezalako pertsona bat existitzea onartzen dut, bera dena da, ero asko daude munduan, Baina, etzeuzkaten irurogeita iru milioi pertsona bozkatu dutenak e presidente izateriako. Beraz, galdetu behar da zer gertatu zaio nire herrialdeari horrelako zerbait gertatzeko. Bere buruan baino, ez du animatzen, bere burua baino etzaio interesatzen, ez, Ameriketako historia ez du ulertzen ez du estatu batuetako konstituzioa ulertzen, ez da bere legedia ere, ez nola dagoen montatua gobernua. Nik uste dut, bera aurkeztu zela diktadore bat izateko eta behin kapitolioan egon da, e, nahi egite egingo zuela, eta noski hori ez da horrela, baina uste dut, ja mina hundia egin duela eta egiten jarraituko duela agian konsolatzen nauena zera da herrialdean mugimendua hundia dagoela bere aurka eta berrogeita marrutetan lehenengo aldiz badago aktivismo olatu berri bat estatu batu guztietan barriatzen ari dena eta jendea ulertzen ari da konplaziente egiak izan direla eta pila jarri beharrean daudela eta erresistentzia egin beharra daukatela bere programa publiko inhumanoa da eta egiten duen gauza bakarra da bizitzaren eta gobernuaren kontra jotzea baina euskal zer gertatuko den lehenago esan dudan bezala ba, gaur gauean bertan hil daiteke lehenago prentzari esan diodan bezala ba, gian, ba infarto batek emango dio eta ez genuke gehiago pentsatu beharko beregan edo presidente izan daiteke sortzi urtez non egongo gara orduan euskal zer gertatuko den ze persona publiko bezala nondik erabaki duzu erretaguardiatik aurre egitea eh, trintzeratik lubakitik alegia gerrilatik nondik egingo duzu aurre nik haotza aldu danero, altzatuko dut hori da nire plana artikuluak idazteko beharrik ez dut ikusten, jende asko ari delako idazten, ziri juzbet nire mazteak artikulo asko idatzi ditu orengo momentuaz, eta guztiz bat nator idatzi duen arekin, eta beskal Bitxea litzateke bilok zaiakera berdinak idaztea. Zirik idazten du, eta nik publiko kitz egiten dut berak ere hitz egiten du publikoki zenbait tokitan. Baina estatu batuetan gertatzen ari denaren aritik interesgarria iruditzen zait, hain zuzen emakumeak direla bultzada hundi hori ematen ari direnak etrampen kontra, beraiek dira erresistentzia horren buru jarri direnak hori zoragarria iruditzen zait eta gertatzen ari den ea, alderdi honetako bat oen, da, eta uste dute emakuma gehiago aurkeztuko direla presidentetarako estatu batuetan eta baita ere emakume gehiago edukiko ditugu postu garrantzitsuetan agintean zehazken batean Hillary Clinton ni irabazi zitzaiola emakumea zelako uste dut funtzean hori dela kontua herrialdearen misoginia eskuine mm, muturrak sortzi urte ez bat etxe ikusi ondoren horrek erreakzio negatibo bat ekarri zuen herrialdearen zati handi batean ezin zuelako onartu Obama presidentea zela eta orduan pentsatu zuen emakume bat urrengo urteetan hori gehiegizkoa daia. Beraz, uste dut eh, funtzean irabazi zitzaiola eh, gizon bat etzalako eta hori esatea tristea da baina tamales nahiko seguruna gorrela gertatu zela. Berrogeita amar urterekin eh, gizon hau letaz e, idatzi zenuen, eta iruru urterekin begira da atzera bota duzu. Bi eleberri autobiografikoekin e, zizinen. Zergatik e, prozesu hori? Bai, oso galdera ona da. Ez daukat e, erantzuna ordea. nik ezagutzen duen jendea ikusten dudanean, ez hartzen direnean, atzera begiratzen azten dira. Uste dut badagoela din bat zeinetan jendea azten den bere bizitza errebisatzen. Azten zara, egin duzun guztia errepasatzen bezala, prestatu egiten zara, nola bait, azken e, eh, eh, arorako, nik eh, modu nahiko inkonsientean lan egiten dut. Batzutan ezakit zer egiten ari nahi zen, batzutan idazten dut, eh, liburu jakin hori idazteko behar ritxu hori daukadalako, eta hori gertatu zen eguko egunkariarekin. Alako meditazio bat edo poema edo obra musikal bat bezala da nire eh, gorputzaren historiaren gaineko Eta bukatu nuenean esan nuen bat dira, esan nahi ditudan gauza gehiago, eta orduan txostena idatzi nuen barrute beste liburuaren bikia bezala da, beti elkarrekin dijoaz. Bi liburu horiek, Tani bota nuen lehenengo aldiz zeriotan begira da atzera, nire aurtzarora eta zentzu bat ematen zaiatu nintzen. Konturatu nintzen, gai nintzela, ustez ahaztuak nituen gauzetan e, pentsatzeko ez e, guztiak, baina gauza gehienak ahaztuak nituen, baina badaude esperientzia garrantzitsuak nikan bizirik daudenak eta atzera begiratzean beste gauza batzu deskubritzen hasi nintzen eta bi liburu horiek hain zuzen hori egin zuten nolabait lurra prestatzea eleberri honetarako. Baina Hortzegoen en, bulkada aurtzaroa tratatzeko mm, fikzioan, ez autobiografiko ki. Nire lagunen batek, estatuet batuetako lagun batek gogeita amaboz urte. Dauzka liburu irakurri zuen eta esan zidan. Niretzako liburu honen plazerrika untiena da, ikustea ikuste ze alde dagoen batek zei urte dauzkanean sentitzen duenaren, eta sortzi edo amaika urte dauzkanean sentitzen duenaren artean. Ze desberdintasun dauden, zeren hor urte bakoitzean, hainbeste galdaketa gertatzen dira urte, ba, urte batean, Benetan, lan espiritual sakona ezigitzen duela. Lako trantze batean bezala sartu behar duzu. Sortzi eta amarrur urteetan bizi izandakoren artea bereizteko eta hori 76 urtekin egiten duzunean noski nik oroimenak biltzeko saioan are nintzen eta fikzioa bihurtzeko saio horretan idazle bakoitzak bere esperientzia dauka zeinetatik edaten duen zure bizitzen, zure herrialdean, munduan, prozesu horretan zer deskubritu duzu, zer botatzen duzu faltan eta zer uste duzu gainditu duzula. Bai, faltan bota, ez? Ba, berriz gertatzean nahiko nukena, bueno, ondo ulertu gabe nengoen, ez zure bizitza pertsonalean, baizik egoera horretan, munduan, gizartean. uste dut e, bizitza bueno, okertu egin dela eta hobet, hobi gauza kaldi berean gertatu dira. Zeren egia, zen ere aurtzalora garaietara joaten baldin bazara, berrogeita eta amarreko urteetara, jendeak badauka ikuspegi nostalgiko hori Ameriketako berrogeita eta egoera, bueno, ba, urreko lorekoa, mundu guztiak dauka dirua irabazten du, Ba, pentsatzen dut, eh, ba, bat azuria baldin bada, irabazi batzuekin, agian horrela zen. Baina, herrialdearen beste zatia azten duzu, emakumeak zapalduak daude, beltzak ere bai, abortoa ilegala zen, era guztietako lege oso gogorrak zeuden iagauza guztien kontra, eta gainera bizi ginen beldurra undiko garai batean, gerra hotzaren garaia zen, eta antikomunismoaren egoera hori zegoen, bizitza guztia plaitzen zuen, amar urte baino gehiagoz. Beraz, ez ziren urte zar e, horiek e, jendeak uste duen bezala, bestalde. Jendeak nire urtzaroan faltan botatzen dituen, ditudan gauza horiek, ba, noski idazteko makinen soinua, baina zuko oraindik entzuten dituzu, esaten dio Pablo. Bai, baita zazkibaloi e, partidak, zarata hori, diska, disko dentak ja ez dago disko dendari, gori zugarria da. Eta nik ordu hor du pasatu nituen gaztaroan biniluen artean bilatzen, nahi nuena bilatzen. Izan ere orain, ezin duzu gauzari deskubritu interneten. Bilatu behar duzu nahi Baina uh, bestela biniloa bilatzen gauzak deskubritzen nituen. Gauza batzu falta motatzen ditut, beste batzu bat ere ez. estilistiko bat ere badago etxearen markazen minimalismoa ja utzi da orazioak horrialde batetik bezera pasatzen dira horrialde berean bilatu daiteke azalpena Ferguson launek mezpretsatzen duela erakusteko eta ez kontatzeko dio. alegia kontatu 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 hori defendatzen du hori esperimentatu alduzu ere Bai, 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 nik beti kontatu, kontatu, kontatu egin Nik ez pentsatu sekula novela gile bat nintzen, nire baizik historia kontalari bat, ez da minimalista bat nintzenik ere. Baina nire hasierako novelak harinagoak ziren. Eta zerbait gertatu zait, orain lauliburu liburu gertatu zitzaidan, ikuse ezin izeneko eleberriarekin. Ikus ezin eleberrian, esaldiak eh, beste era batera idazteko, bueno, ate bat ireki eta hori esploratzen hasi nintzen. Liburu horretan, pertsonoia desberdinak erabili nituen idazteko, lehenengo, bigarren, hirugarren pertsona, leiburua gauzak tratatzeko ikuspegi desberdin ez betea dago, eta gero zanzet parken ere egin nuen, esaldi batzuk bi iru horri alde luzekoak endira, eta neguko egunkarian eta barneko txostenetan ere esaldi oso luzeak daude. Horengo liburu berri honetan agien luzeagoak dira oraindik. E dantzan dagoen mundu bat bezala da esaldiain luze horietan. Niretzaten eurri bat eta ukat, e, e, bultza egiten dizuna aurrerantza bai irakurle bezala, bai idazle bezala, Ba hori da, surfe egiten zaudenean bezala, olatu gainean zaude, horrekari eutxi behar diozu, eta oso divertigarria da hori egite hori experimentatzea. Zuka esan duzu etzinala idazleko izan. Bai, irakurlego gainera, ea, libururik etzegoen etxe batean. Nola ez zen zure baitan irakurketarako pasi hori, eta idazketarakoa, poesiarekin azizena, okerrez banago? Bai, ikerketa oso ona egin duzu, lanak oso ondo egin dituzu, Pablo, bikaina. zein zehatza den ezaten duzun guztia oso harrituta nago, kazetari oso ona izan behar duzu. Guzti hori egia da nere gurasoak ez ziren unibertsitara joan, ez zuten libururik irakurtzen, baina arrazoiren bategatik ez dakit niri gustatu egiten zitzaizkidan umetan. Tani bizitzen nintzen tokian baz genuen biblioteka publiko oso on bat, liburuak ateratzen dituen. Bederatzi urtekin ezergatik idatzi nuen lehen poema bat, ba zirkunstantziak ditut. parke batetik nindoan, nere etxearen eta hiri erdiaren artean zegoen, hirian zerbait egitera nindoan, baina bakarrik ninduan larun bat goiza zen, udaberria azieran, urteko egun argilen argitxu bat zen, eta hain pozik nengoen, negua bukatzen zelako, non sentitu nuen e, eh, bulkada bat poema bat idazteko. Irira joan, kuaderno bat erosi eta idazten hasi nintzen poema, eh, geldo bat e, eh, udaberriaz, baina ez dia jola zeinen geldoa zen. Ondo sentitu arazen Hasi nintzen sentitzen zerbait desberdina ni eta muruaren arteko harremanaz. Inguratzen ninduten gauzeta zeren idazteko, harreta jarri behar duzu eta harreta jartzen duzunean, askoz gehiago irenzten duzu, abosorbitzen duzu, laino eta arabegira la zoatzenean baino. Eta ikusi nuen, horrek inbesteko indarra eman zidala, ba, zerbait idazten zaiatzen nintzen bakoitzean, bueno, nik konekzio hori sentitzen nuen, eta sentitzen jarraitzen dut. Alegia batzuetan, eseritan aguela, bakarrik, orduetan askotan, nire gelan, eta munduan murgildua sentitzen naiz ordea. Eta batzutan ez dut sentitzen munduan kanpoan enagoenean, zerbait arrarua da kristalesko iria, Nueva Yorkeko trilogia, ez da enduzo amazazpia aldiz, baztertua izan zela, ukatua izan zela. Porrot egoiztiar baten kronika esaten duzu. Bueno, ze, mesu uste duzu, ze, mesu bidaliko zenieke, idazten azten direnei edo azteko guanda bilzane nik bizitzaneko bitxia eduki ditut, du, buru gogorra izan naiz, e, bueno, batzutan geldo ere, bai, nik idazle izan nahi nuen, besterik ezarrez. Beraz, bueno, ez naukan diru askorik, dirua arazo bat zen, nire gazte aroa ez nuen elane normalik eduki nahi. Bueno, zergatik nintzen hain buru gogorra, baina ba nintzen. Eta gero, ba leberria eleberria inbeste aldiz, helenago esan dugun bezala, ba uste dut agian ona izan zela niretzat. Argitu zidalako zergatik idazten nuen, ulertu nuen, ez nuela idazten diruagatik ez da argitaratu ziezadaten ere. Izan ere, argitaletzen artean, bueltak ematen dituen bitartean, ni Nueva Yorkeko trilogiaren, bigarren liburua idazten ari nintzen, eta bigarrenaren erdian lehenengo onartu zuenean argitaletze txiki batek. Eta hain txikila zen argitaletzea, hiru liburuetarako aurreztuz aur, aur aurreratu zidaten dirua eun dolar izan ziren trilogiako obra bakoitzeko. Eta largo eta amarreko markadaren erdi aldean, ba, egon nintzen lanean liburu hori ateraz ezaten momentu oso zail batean. Eta, bueno, hori nola mitifikatzen hasi zen liburu horiek erakusten dizute gauza nola egin eta gero o... ba norbaitek jantzu mauz liburu irakurri nahi badu ba ikusten badu bueno ba esango du ez dut inundik ere egingo egin duen ez dut adibideu jarraituko esaten didate bukatzen joan behar dugula galdera asko gai asko geratzen zaizkit. Z, bi galdera, bi historia lotuko ditut. Azieran, ezaten genuenarekin daukatena zer ikusia. Bizitza, karreran, ez, dekin lotura daukatenak. Zuraitaren eriotza, bultzatu zintuenan nolabait, e, bakardadearen asmakeria idaztera eraman zintuena, eta hain zuzen liburu hori argitaratu baino urte bete lehenago, zure horrengo emazte ezagutu zenuen, pertsona oso erabaki horra izan delako zure bizitzan, zure karreran, ezakit bukatzeko, baina, bueno, nahi nuke, bi momentu horiei eh, buruz, bi zirkunstantzia horiei eh, buruz egitea. Bai, izan zan itzegin dugu bizitzako momentu importante, eta ziri ezagutzea izan zen garrantzitsuena. Hogeita amalau urte neuzkan, bete berriak nituen, nire lehenengo maztearen banatu berrian nintzen, hiru urte pasatu nituen nire lehenengo emaztearekin, Eta, kasualitatez, poesia irakurtzen zuten toki batera joan nintzen. Toki oso ezagun batean, Nueva Yorken, Laroguitan, Mabian, non egiten diren poesia irakurketa horiek miliaka pertsona zeuden publiko artean ba, zegoen nere garai bateko nobia bat ere irakurtzen zuena, poeta oso ona zen eta nik joan nahi nuen besterik gabe, ba fen apoiatzera. Eta ni bidaia batetik nentorren, eta zalantzatan nengoen joan edo ez, baina gero esan nuen, venga, joan behar dut, eta pozik nago joan izan az, zegoelako. Eta pertsona bat ezagutzen genuen komunean, unibertsu guzti horretan, hain zuzen, zen zirirekin zegoen pertsona, poez irakurketa horretan, Kolumbiako ikasle bat zen, eta bera ere bai, Kolumbiako unibertsitateko ikaslea zen, baina muti ja, ezkondua eskondua zegoen, eta bere mazte ezagutzen nuen, eta neska gazte horrekin hain ederrarekin zegoen, eta pentsatu nuen bere emazte engainatzen dago eta aurkeztu gintuen, eta ni nengoen ba oso atsegina izaten, esaten, e, bueno, pozik nago ezagututzeaz, ziriren edertasunean harrapatuan nagoen, Mm, bere presentzia gutza ja izugarri erodetu da. Gero piti bat hitz egin genuen eta gero mutilak utzi egintuen eta beste norbaitekin hitz joan zen. Tordon konturatu nintzen ez zirela bikote ere inondik ere eta ordan hitz egiten hasi ginen. Eta eh? hitz egiten, hitz egiten, hitz egiten, orduak pasatu genituen hizketan, beste toki batera joan ginen, izketan jarraitu genuen, eta gau horretan elkarrekin bukatu genuen, eta hogeita amazei urte dara matzagu geroztik elkarrekin nire bizitza ez nuk, ezingo ez nuke imaginatu bera gabe. Itzegin dezagun, bizitza paralelo eta Ferguson eta ezingo ez nuke imaginatu oster bat, bere ziri maitea gabe bere bizitzan batera edo bestera. E, bueno, eta idazle bezala, ziri nik ezagutu dudan idazleriko onenetako bat, eta, eta ez novela gile bezala bakarrik, baizei pentsalari eta ensaio idazle bezala ere. Eta gainera oso implikatua dago neurozientzian, eskolak ematen ditu, medikuntzako eskola batean, eskolak ematen dizkie gazte psikiatrei, ospitalean daudenei, egoiliar modura, eta... Eskolak ematen dizkia di horiei, ba, beraien pazientei buruz nola idatzi, beren pazientei buruz egogoeta nola egin irakazten die. Zora garria da egiten duena. Eta paregabea da bizi urte hauek berarekin partekatu izan, dena partekatzen du berarekin. Bera da nik idazten dudana irakurtzen duen lehenengoa ez da ez erateratzen etxetik ez ziriren onaizpen ez zigiloa gabe. Nik ere bere lanak irakurtzen ditut eta komentarioak egiten dizkiotara hori daukago. Erabat lehialak izan behar dugula ezin ez, da oso ondo eginda, ez ez, em, besteak egine nahi duena egiten saiatzen gara, iradokitzen ditugu gauzak, em, obetuko dutenak, baina modu horretan aldatu gabe, sekula ez dugu ezaten nik bezala idatzi behar duzu, berak ez ditu ezaten zuk idatzi behar duzun idazten dudan bezala, ez. Ulertzen dugu bakoitzak bestearen proiektua, jende asko pentsatzen du bira zela elkarrekin bu, horreko oso izan behar du, baina nik uste dut abantaila hundia dela. Elkarrezagutu genuen, ez ginen, alaba zoragarri bat daukagu, Sofi, orain Espainian ezaguna da baita, e, abezelari bikaina da, gure alaba maitea da, Bai, sorte handiko tipo bat naiz maite dudan emakumearekin bizi ez, eta gainera lana egiten dute gustatzen zaidan horretan zer gehiago eskalekioke bizitzari Eskerrik asko, eskerrik asko, Paul.